Ibili gara esaten eta zigarrenak apurtu egin zuela violentziarekin eta batez ere herri mugimenduetara eta langile mugimenduetara dedikatu zirela eta hor bereizten direla, bereizten dituk eta minos eta maios. Bai, guk ja herri mailan zegozala ja hori argi dunkan, bosgarren olakoekin, bosgarren asamblada eta bestean, hori argi zegoan ikusten zuan, egin posturetan eta batez be, funtziazko zuan borrokar batua utzi dozutzi. Eta hau da, eta orduen batez be argi hoan bestaldetik, hau da, herri movimentutan, langile movimentutan, kultura movimentutan, hor egizela lan, hor bakasun. Hortik oala burrukara aurrera junbiertzara, Orduen, nire hemen egon zanken nik ezagutzen jentie, pixka bala bera, horretik, kotxosoan, Rosamaren gizona, besti, amaia zegoten zan da ikastolan arantxan gizona zoan, Mikel Agirre, orduen kontaktu dut, eurekin... Antonio Leaniz. Leaniz, gero berat nigo nintzen kontuak gero. Zerien, eta orduantzak euren zara beraz zintzen, da guk batez be, laginen mugimendu. Eta batez be, orduen, segaitik hasi nintzen gero, segaitik orduen kompromiso horretan, diferentziak hau zen, zerre alde batetik, beste alderatik, mino eskatu zen, hori azkenik hori, zepazu zuan, horren osoan debate bat, hor zuan, nizatu nintzen dut, horren osoan debatitzen zer egin, nola zer postura politiko hartu dut. Baina azken baten, ez zuen hartu postura politiko berezi bat, berezik eta batzuk zen Partido Komunistara, beste batzuk egite, komunista, troskista zerien, eta ez zera beste atzu. Horretik Euskadiko eskerraia bestalde batik zegoan. Hori doia polimilizek, hori doke kinta segitu eta polimilizek eta Euskadiko eskerra eta horti doiek, bestaldetik doik hori. Baina, haben egoena, besoan, eta hori efektiba pasua eskara. Eta orduen, nitogoak anezatizien, sindikatuek, hau do, azare, ikusten zozen, langili horretzako. Orduen, hemen bi alternatiba bazen. CNT praktikamente zeuan, UGT zeuan, baina Bizkaia mailan, alde batetik agertzen zuen UGT, como abanderada, askatasun sindikalen abandera hori. Komisiones Obreras, maila baten, egin intrismo bat, enlace seguraus, sindikato vertikalien, orduen, sindikato vertikalien, analizis egiten zan da, sindikato vertikalien zagozena barroen elikatzen zebala estruktura hori, oazala, askatasun sindikala, aparte, kanpotik, eta organizazioen bera, ideologikamente, horako estrategia batzuk diferentik, eta orduen, guk aukeratu genduan UGT izartzen. Eta talde, abeno ginen taldea, gatu ginen langile mailako taldea, montatu genduan UGT. Nortzuk izan zineten horrek, talde hori UGT? UGT, momentuaretan, nizakiak, abalak nortzuk emogen duzen, lokal erosteko, bata Angel Gastrologia, hiledak, Sabino Iturriaga, badilenekoek, bile batik hori behi egiten da. Gulda balak bortek izeko zen. Da guri, baina lan da guztibe, eukioskian UGT-ek, bere neurrifikazioa zen gurekin izto. Norri batzuk zen, eta hau ginen hilietan, UGT-en zartu barik, afilio eskatu UGT-en zartzeko, eta esaten, jakorko nau Blancapera, Plan Capera hori dugu, bere loa zizua dakati
Barakaldo Pue, eta bueno, orduen hemen zein musuan Secretario General Jaime Sebastián, Nicolás Redondo bai, Nicolás Redondo, Jauregui zuan Secretario General, Euskadiko, Ramon Jauregui eta Jauregui zuan Durangon, bueno, guztikido hortik jau gaitura. Eta hortik, gainera, Bizkaia mailatik laguntza gutxirekin, ze orduen eure pentsete joen bebai, eta sindikal, eta gozaruztik bai, baina azkerien hori pentsatzen eure itxekean gure joen kontrol bat zoena, ezta? Sozial, Partido Socialista kontrolatu dezilaz, obentxet ez da desbideratu bide horretatik, ezta? Eta gu, klar, beste ideologikateaz joan, eta hor sartu ginean, ezta? Eta horre, beste urte batzuk emagoen doazen duran, emanuelik sindikatu mailan, txarrak emoten, libertazioaz enpresetan, orduan montetan, ezta? Ez da honen zebe, gero lokal bat erosi, pini, gero txarra joen moten enpresetara, bestetara, afiliatu, gentia, organizatu, ordo, zati bat dago, ingurruako indarrain, eta atza beste horra, bat urte inguruen, nabi denbora guztien gabizek langileen movimentu, bai erabatera, edo bai beste, ordo, jokatzen duke, epoka hori, hor da, eske, da gainera, eztetik konbeni juek, konbeni metal, nik egintzan konbeni metal horintzan nahi gena horintzan, konbeni metala egintzana diktadura ostetik hemen, metala,